Kaixo, ongi etorria, probabilitate baldintzatua sakontzeko hemen dugu problema bat. Eta horrela dio. 15 bola urdin, 5 gorri eta 4 zuri dituen poltsa batetik hausaz 2 bola ateratzen baditugu kalkulatu probabilitateak. Horra ditugu. 15 bola urdin, 5 gorri, 4 zuri eta 2 atera ditugu, ezta? 2 bola atera. Probabilitate baldintzatu baten aurrean gaude. Zergatik, lehenengo bola segun zer ateratzen den, urdin, gorri eta zuri, bigarren bola ateratzeko baldintzak aldatu egiten dira. Daudelako bola gutxiago eta ikusi behar dugu zein atera den lehendik. Orduan, hemen egingo dugun lehenengo gauza izango da lagin espazioa ikusi zein den. Orduan ditugu, 15 bola urdin. Jarreko dugu honekin, 15 urdin. Hasi gaitezke erantzuten. 2 bola kolore berekoak izatea, 2 bola kolore desberdinekoak izatea, eta boletako bat gorria izatea. Hortarako, 2 bola direnez, hau zer da gertara konposatua, deskonposatu behar dugu. Hortarako, erabili daitezke bide desberdinak. Nik orain erabiliko dut zuez diagrama. Orduan, lehenengo egingo dut bola bat atera. Orduan, bola bat ateratzerakoan, 3 bide ditut. Eta zergatik ditut 3? Ze ateraiteke urdina, ateraiteke gorria, edo ateraiteke zuria. Zein da bakoitzaren probabilitatea? Urdina ateratzeko, 24-tik 15. Gorria ateratzeko, 24-tik 5. Eta azkena, zuri ateratzeko, 24-tik 4. Horra jarrut hemen, 24, eta hemen, gaine, 4. Eta gero ateratzen dugu, bigarren bola bat. Bigarren bola ateratzeko baitere, 3 bide ditugu, bakoitzetik. Izan daiteke, zuria, edo urdina. Goazen osatzea bakoitzaren probabilitatea. Bigarrena urdina izateko lehenengoa baldin bada urdina, zein da? Orain ez ditugu izango 24, baizik 23. Eta zenbat ditugu? Hemen bat atera dugu, orain hemen bat gutxiago izango dugu aukeran. Beraz, ez ditugu 15 izango bigarrenarentzat, baizik 14. Eta hemen, 23 bola ditugu, eta zenbat gorri ditugu aukeran 5, ezta? Eta hemen, 23, eta aukeran 4. Hasiko gara, bigarrenarekin, ezta? Bigarren adarrarekin. Lehenengoa gorria baldin bada, urdina izateko probabilitatea zein da? Orain, 23 ditugu, eta 23-etatik zenbat urdin ditugu aukeran? 15, lehenengo gorria atea da, 15. Bigarrena gorria izateko, 23 ditugu, baina zer gertatzen da? Lehenengo gorria dugula, orain bat gutxiago dugu aukeran, 5 izan berriak, 4 da, 23. Eta zuria izateko, hemen bezala, ezta? 23-tik, 4. Eta azkenekoa, zuria atea bada, bigarrena urdina izateko probabilitatea, 23-tik, zenbat dira? 15, zen lehenengo zuria atea da. Hemen, 23-tik, hori jarriko dut, 5, eta zuria ateratzeko izango da 23-tik, ez izango 4, zemen bat atea da, bat gutxiago. Hau osatu dugunean, orain bai hasi gaitezke erantzuten hauek. Lehenengoa, 2 bola kolore berekoak izatea. Horran, 2 berdin izango litzateke. Izaitezke, 2 urdin, 2 gorri, edo 2 zuri. Horran izango litzateke. 2 urdin, gehi, 2 gorri, gehi, 2 zuri. Guazen ikusten. 2 urdin, biderketa egin dugu, ezta? Biderketaren erregla jarraituz. 24 bider 14-23.
Horan batu behar dugu, gorriak izateko biak. Horan dugu, biak hau eta hau. 5:24, bider 4:23. Eta azkena, 4:24, bider, berri hau, 3:23. Horan, proietatea, bi berdin izatekoa, 121, 276, eta amatarran 0,4. Bigarren galdera, bi bolak kolore desberdinekoak izatea. Horren izaiteke urdina gorriakin, urdina txuria, biderketa asko ezta? Gorria urdina, gorria txuria, txuria urdina, txuria gorria, asko ezta? Baina bada beste bide bat motzagoa, bururatzen zaizu nola? Begira, bi berdin izateko probabilitatea hau da. Zein izango da biek desberdinak izatekoa? Falta dena, ez da, osagarria aurkitu behar dugu. Egin beharko duguna da, probabilitatea biak desberdin, da, hartzen dugu bat, kentzen dugu probabilitatea bi berdin, eta izango izateke. Aurkakoa ia kalkulatzen, bat ken egiten dugu, horren, egiten badugu, atako zegu, 0,56, lortu dugu. Egiten baduzu, hau biderrau, gehi hau biderrau, guzti horiek egiten badin duzu, atako hori zaizuke hori asko duzeagoa da. Baina nik uste dut, proprietate hau oso interesgarria dela, ateratzeko adibidez, bere aurkakoa edo osagarria. Azkenekoa, boletako bat gorria izatea. Orduan, hemen bai izan daitekeela pixka bat duzeagoa, ez da, proprietatea. Bat gorria, bat gorri. Bueno, bazen ikustea. Bideak, hau ez, hau bai, hau honekin, horra izango zateke 15, 24, bideak, 5:23. Izan daitekelako urdina eta gorria. Beste aukera bat, gorria, urdinakin, edo gorriakin, edo txuriakin, hau da, denak balio dute. Horrelako, atatzen delako beti gorri bat, gutxi dez. Orduan, ez du egin behar hau bidarrau, gehiago bidarrau, ez, hartzen dugu hau, denak balio dutelako. Horran, jartzen du, gehi 5:24, erne, denak hartu ditugu. Horran, denak hartu bain behitugu, probabilitatea hau izango izateke. Eta beste aukera, da hau. Ezta? Lehenengo txuria eta gero gorria. Orduan, izango izateke. 4:24, bider, 5:23. Orduan, hori da, kalkulagailoa sartu behar dudana. 35, 82. Eta martar moduan, 0,88. Hori izango izateke, probabilitatea. Ikusi duzun bezala, zuez diagrama eginez, asko argitzen ditugu. Hemen ditugun eraiketa pila, ezta? Bueno, lagungarria izan zaizulakoan, beste bat arte, agur.